Bazen aurrera ingurumena, zaborrak kudeatzeko ereduaren inguruan eztabaida dago azken aldian, Gipuzkoa mailan behintzat, atezatekoa dela, errauskoailua dela, zuek ze ereduren alde zaudete? Ze proposatzen dezue Zumaiarentzat? Bueno, guk legealdi honetan hain zuzen, parte hartze prozesu baten bitartez, zabaldu genuen eztabaida bat, jakiteko zeintzen eduki behar genuen modeloa. Eta hor, konklusio batzuk, irizpide batzuk hartu ziren guk bat egiten duguna. Gure ustez, birziklapen maila altuak, aldan gehienak lortu behar ditugu. Eta ikusi genuen Zumaian posible dela 180ko birziklapena izatea. Eta horko irizpidekin eta zero zabor irizpide horrekin bat eginda, esaten duguna da, lehendabizi, kontzientziatu beharra daukagula, eta bigarren, eta hain zuzen ere legealdiaren bukaeran egin dugun bezala, ikusi behar dugula irizpide horiek aintzat hartuta, eta Garbitaniarekin kontratu bat egin berri dugu, zein den sistemarik egokiena jasotze mailan. Horrek esan nahi du atezatekoa ezarriko dela, horrek esan nahi du 5. kontenedorea egongo dela, gu garbi esaten dugu, guk irizpidearekin bat egin behar dugu. Eta Garbitaniak esango digu, herria jakinik nolakoa den, agian atezatekoa jarri behar dela, agian parte batean bai, beste batean ez, baina garbi edukirik irizpideak behar dutela izan, alik eta gehien birziklatzea, eta ahal dela 180tik gora. Guk 5. kontenedoren aldeko apostua garbila egiten dugu, eta sensibilizazio kanpainak eta zabalduk beharko dira jendea gero eta kontzientzia gehiago izateko. Beste sistema horrekin dena ez da juten zerbait, beti zerbait gelditzen da, eta bertedero bat egin beharko genuke. Bertederoan honegin, nire etxe ondoan bintzat ez den nahi. Eta gero, gure herri eredua ez dugu nahi guk atezateko sistemak sortzen dituen erasoak edo sortzen den egoera onartu, eta azkenik ere ekonomia aldetik, ingurumen aldetik, askoz egokia iruditzen zaigu hau, eta diru aldetik ere, ekonomia aldetik, askoz garestio ere da. Naiz eta hori azkenengo arrazoia izan, Nik ere apostu, ni honitzan beste kursillo hori edo egintzan hausnarketa edo dena delako horretan, eta hor ikusi genuen gutxi gora bera aztertu zian zeintzian emaitza hoberenak eta zeintzian gaur egun dakoan ereduakin eta atezateko bilketakin ailatze zian emaitzeta. Hori dana da ikusita, nire iritziz hori etzan izan guztiz garbila, inorretzan etorri izatea, errausgailuan zemat konsumitu behartzun, zemat zaborra behartzun, etc. Orduan, oain, eskatu zaio Garbitania enpresai, eskatu zaio azterketa hori itia jakinda Garbitaniak zer esango duen. Diru pilo bat horri ere, 20.000 eurotik angora izango da, segurazko Garbitaniak gastatuko duna Zumaian estudio bat diken jakinda, esango dula atezatekoa dela oberena. Nik pentsatzen dut, emaitza berdineta iristeko eta hori numero idealetan esan da, izango da 120 hori ez dela reziklablia, 120 horreta iristeko, gaur egun dakagun ereduakin eta dakaun komodidadiakin, inberdala saiakera izugarria, baina izugarria, astu zaigulako nola bota behar duen zaborra, nola zailkatu behar duen zaborra, hori astu gintzaigu, eta hori mentalizatzen eta jabetzen nola zailkatu oberen emaitza horieta iristeko. Sekulez gara hilatuko 120 horreta, baina 120 hori ez dala reziklablia, noa bota behar da. Noa botako deu, zein godeu, herri bakoitzian ningo deu zabortegi bat? Zumaiak ez da egin nun, baina inork ez du nahi hori. Klaro, alboko herrian baldin bada danok ados, baina ez, nik usten dut, beste hor dago, ez dakit, 120 horrei, irten bide emango diogun. Ez baldin bada erraustegilena, beste bat izango du, baina zabortegiak puntaino beteta daude gaur egun. Zeinen nahi du etxian beste bat? Bueno, gai hau egia da, jorapilotxua dela. Zoritxarrez jendea ez bada behartzen birziklatzea, dagoen gauzak egongo dira, goen dauden bezala.
zabor kopuru izugarriak sortzen eta irtenbidea eman bertzaile zabor guzti horiei. Orduan, gaur egun zoritxarrez, ez bada behartzen esan duten bezala, atesatekoa da, emaitza honenak ematen nahi dana. Egokiena da, edo ez, agian, kontzientzia gehiokiko bagenu ez ginen puntu honetara hiltziko, baina garbi dagoena aldatu behar deula, eredu hau. Eta errauskailua benetan lortuko bagenu emaitza gobeak egin behar duten errauskailuan beharrik etzan egongo. Beste bat agian, hori zalantzan jartzekoa da. Baina ez dugu ahaztu behar errauskailuek sortzen duten errefusa hori, ondorio, ondakin horiek, benetan kutsakorra diala eta beste bertedero komplikatuagoa beharko genukela hemen. Hau da, kutsadura asko jasan beharko duen bertedero berezi bat. Alik eta gehiago bere iztu, hor ateako dian ondakin horiek izango dira garbiagoak. Gaur egungo eredua jarraitu ezki hor atatzen dian ondakin horiek izango liake oso kutsakorrak. Esaten duten ez behintzat nuklearren ondorenekoak, hori garbi jakinda. Orduan, zoritxarrez, esan duten bezala, jendea gai honetan behartu inbertzaio berziklatzea. Errespetu falta handia iruditzen zaidelako baita ere, berziklatzen deuneren alde, birziklatzen deun jendearen zant, zera dalako, ez? Errespetu falta handia. Bueno, gizarte zerbitzutara pasako geha eta honekin bokatuko dugu gaia emandako atalau eta gero hitza hartzeko aukera izango duzue. Langabezia da gaur egun herritar askoren arazorik handiena eta horrek ekarri du gizarte zerbitzuak handitzeko premia. Handikan ere alegin handia guain behar alda, nun daude utxuneak eta beste galdera bat botako dut honi lotuta. Zer egin dezake udalak lanpostuen sorrera bultzatzeko, laguntzeko? Bueno, azkenari helduaz, dudarik ez dago. Gizarte ongizatean, inbertzio desentia egin dugula. Lehen ere hasieran aitatu dut. Baliabide dagokienez, lehen gizarte langile bat terditik edukitzera, 3 gizarte langile izatera pasagera, eta administrari batetik bigarren administrari izatera. Beraz, baliabideak bikoiztu ditugu, gure ustez derrigorrezkoa zen departamentu horretan baliabideak bikoiztea, eta beste gauza batzuen artean datuak demostratu digute, batez ere azken urteetan, Zumaian dagoen eskaria asko handitu delako arlo horretan. Eta asko handitu garren ordea, denok dakigu, gutxienez, udalak izaten direla, tramitazio aurrera eramaten dutenak, baina diru laguntzari gehienak beste administrazio batzuk jartzen dituztela. Bai diputazioak edo bai Eusko Jaurlaritzak hein handi batean. Baina diru laguntza horiek, batez ere batzuk AESak delakoak asko jaitsi dira, beste kontzeptu batzuk ere martxan jarri direlako, baina udalak ez du nahi izan diru laguntza horiek jetxi, eta legealdi honetan ere, arlo horretan naiz eta pertsonal arloan ere asko handitu dugun, arlo horietan ere eta diru laguntzei dagokienez, udalak bere poltsikotik diru gehiago jarri behar izan du, hain zuzen zeuden diru laguntza horiek ez jeiste aldera, naiz eta diodan bezala Eusko Jaurlaritzak eta beste administrazio batzuk diru laguntzak jetxe dituzten. Dudik gabe, Zumaian gizarte zerbitzuko departamentua osatuta dago. Zumaian dauzkagu zerbitzuak ere nik uste dut ona diala, egoitza berria daukagu, etxezetxeko laguntza, eguneko zentroa, apartamentu tutelatuak, alde horretatik nik uste dut nahiko laguntza badaudela eta udaletxetik eskentzien dien zerbitzuak ezagunak dira.
Guretzako kezka bat, bakarri bizi diren pertsonak, arrazoi desberdinetatik, bakarri daudenak, hoien gana iritsi behar dugu, eta hoien gana zerbait egin behar dugu, baita ere kezka handia ematen digute adin txikikoak, arriskuan daudenak, eta gu pentsatzen dugu bizitza normalizatua eta bere hasteko edo eskubidea dakala, eta hoien alde lan egin behar dugu, eta nik etorkinak ere lagundu behar dugu integratzen planen bidez, eta puntu bat nintzako importantea emakumeak, ez dakigu arloan berdintasunan sartzen dugu, baina emakumei arreta, nahi kezka ematen di, gaur egun Zumaian emakume batek eraso bat jasatzen du, eta noa jun behar du salaketa jartzea udaltzaingora normalian. Eta udaltzaingoa gehienak gizonezkoa dira, eta entzako hor puntu bada. Garai batean ere gizonezkoa bakarrik egon dira, eta orduan berdintasun saia sortu da udaletxian, baina gero praktikan, eguneroko bizitzan, ondorioak ez ditugu ikusi. Egia da, asko indartu dela gizarte zerbitzua, baina alare, datozen urteetan ikusten dut, dakagun egoera krisiagatik, eta ez krisi ekonomiko bakarrikan, krisi pertsonalak ere asko dialako, haunditu egon behar diala laguntza horiek. Gero, haunditu egin behar dia baita ere beste arlo batian. Gure aituen amonek, alik eta gehien enber dute behen etxetan, ze dalako jatorrizko etxia, eta hor bizi behar dute aldenik eta gehien. Horretako, askotan ez dira duten egokituta etxiak, eta orduan eman bertzaiona da laguntza bat, bai gailu, bai etxeko obrak eta egokitzeko, tokatze zaien bizitza hori egiteko. Alik eta atzeratu alik eta gehien, egoitzan sartzia. Nei hori oso importantia dutzezat. Ze etxian baino beto ez daude inun. Gero, eskuratu beharko genituzke nik uste udalak alokairuan emateko etxeak. Bai etorkinentzako, bai gazteentzako, gazteo ez dakit, ez gazte, zerbait behar dutenentzako, kanpoko edo bertako. Zerbait gertatzen danean bikote batian, igual askotan ez daki noa jun, eta guk eskuragarri baldima dauzkagu, udalak baldima dauzka, etxe bizitza horiek alokairuan, errestuko luke noa jun hori. Bestaldetikan, San Juan egoitzare libre geldituko danez, niko hor egia da, diputaziotik handagoela eskaera bat, gaixotasun mentaleko zerbitzu bat emateko, eskualdien ikusten dalako, hori ere kopuruak gora jundiala, eta horrei eman bertzaiola erantzun bat. Den ikusten dut, eraikin hori libre geratuko danez, hor zerbitzu hori ematea. Larria da, oso larria da, gazten egoera mentala, drogaren eraginez, o ez dakizaren eraginez, gaixotasun horiek goraka dihoaztela. Eta horrei irten bide bat eman bertzaiela, eta gutxienez saiatu errekuperatzen jende hori. Eta hortikan. Ez, bakarrik, agian mozeri informazioa gehitzeko. Alde batetik, gaztei dagokienez, gaztedia saia eratu dugu arlo honetan, eta gaztediari ere garrantzi berezia eman diogu, batez ere kontratuei dagokienez, ezkidetasun arloa baita ere sustatu nahi dugulako, eta kontratu bat ateratzekotan geralako zentzu horri buruz, eta nola kezka berezia aitatu duen horretan, esan guk ere kezka berezia genuela, eta dagoeneko kontratu hori ateratzekotan gerala. Eta emakumei dagokionez, bakarrikan gogoratu legealdi honetan lehendabizi diagnosi bat egin genuela, eta diagnosiaren ondotik plan bat egin genuela, eta plan horretan 100 bat gutxi gora bera ekintza daude iragarrita, eta ekintza horien artean baita ere, eta orain horretan ari gera, protokolo bat ezartzen ari gera, hain zuzen ere, kasu horiek gertatuko bali da, nola ekin eta ekimenak nola aurrera eraman, eta hori hain zuzen egun hauetan, edo azken batzordetan, gizarte zerbitzuetako batzordetan hori ikusteko, berdintasun batzordetan barkatu hori ikusteko aukera izan dugu. Informazioa zabaltzea gaitek.